Egia da, horrelako emanaldi bat izateak ematen dizula kriston txutea, bai entsaioen aldetik, bai animo aldetik, eta baita ere taldearen kohesio hori mantentzeko. Guretzako kriston aukera, azkenien gu bai ensaietan dugu dantzan egeko jendaurrien eta... Egia da, dela hori, bizipoz bat ez bakarrik dantza taldearen dako, baizik eta norberaren dako. Eukidula garai batzuk, ensaieien ibili izan garen, eta beste garai batzuk geldik egon behar esan dugun, eta geratu behar esan dugun gure aktibidade hori. Orduan esan geke gaur egon gauzela, hoxe, montaña rusa baten moduan, ez? Inogu hasi ginen ensaietan, eta, karo, hasi eran ensaietan gendun maskarili egaz. Eta, bueno, maskarili egaz ensaietarako, geixak ostaiakun, deskantza, ez dakiz zer, eta, baina, bueno, bestela orokorrien dinamika ez da aldatu, lehendik eta oinera ez da aldatu dinamikien. Baina, bueno, saiatzen gara bintzat, eusten, ez? Bintzat ez gehiagi erortzen uzten, eta bueno, esan nahi dut, gero olako aukera bat izan, eta nahiz eta sasoi honenean ez izan, nik uste hori, momentuko adrenalinak eta gogoak ematen dizula, gian, galdu duzun hori, berreskuratzen. Hasieran kostau zan hartze barriro luzaketak, konfinamendu bai ibili ginen, iken bide llamadak, baina ez da bardina azkenien. Eta, bueno, kostau da lortzie lehenko fizikoe, baina nik uste lortu gure. Eta horten COVID-en asuntua dira azkeren izan dira zita batzuk 15 minutukok, umei eman dizkiak. Eta, tarte hortan sortzen zer 3 ume, temperatura hartu, esku garbitu. Eta 15 minutuko tarte hortan ematen zona denbora behekin zaila, gero beste 15 minututan beste umetan dala genduken. Eldon taldek ez ginen hasi, pixkat ensaiatzen hasi ginen, baina gero gatu ginen eta gero bai hasi ginen umeki. Gero ja urte hasieran helduk hasi ginen ensaiatzen, talde diferentetan eta festatak partatzen. Egoera folklorerako edo, kulturerako oso latza eta gogorra da, eta ezin dugu zer egin. Bakarrik ezin dugu galdu grina edo, bai musikan eta dantzan, ensaiatu jarraitu behar dugu, zelan edo alan edo basuen edo ez dakit nun, baina aurrera jarraitu behar dugu. Ematen du batzuk ja deskonektatu dute. Eta umetan seguro ez batzuk kriston gogokin daude eta daude eskatzen aber noiz ingo duen, baina beste batzu da ere deskonektatuta eta ez dakik konektatuko ditugu. Behintzat entsaiora jaisteaketan ikuste esperantza pixka bat edo ematen digula, baina, bueno, pazientziarekin eta ere gauzak onge ginen. Begiz esan, danak bueltau die, nik bai eukinaren bilur bat iguel konfinamendu ostien, gaztiek iguel, esango zaila, nik ez, baina egia da danak mantendu diela, eta etorten die gogo pilo batekin ikesteko, eta ez dakiz zer, eta oso gustora pasten da, bai eurek eta bai gu. Zaila da, zetik azkenian ez da bakarri dantzan ez gara elkarketan bizitzako beste esparru baten bez, orduan egisa da, lehen horrek lotura bat ekartzen duzun moduan eta lagun talde bat sortzen da moduan, hori asko otzitu dela gaur egun, eta gisa da, urrengo hilabetetan edo aurrera begira eukiko dugune lan handizenetako bat hori izango dela. Ez talde izaera hori berriz berreskuratu eta ahalik eta ekintzak egiten ikia bai dantza mailan, bai dantzatik aparte, oin arte egiten gero moduan. Eraman behar gaitu ikustera edo gure artean bai elkar harreman gehiago kitzera, sendotzera, argi dago denbora aurrera doa denontzako eta orduan jarraitu behar dugu pentsako horri izaten zela egingo dugu hau, ez? Baina egingo, hori ez deko egingo dudarik. Kultura ekitaldik egin daitezke, orduan, esan du, festa bezala ez daula egingo, kultura ekitaldi bat bezala. Ikusi izan da ere kultura ekitaldiak modu libre eta seguruan egin daitezkeela, gu saiatzen gara ahalik eta neurri gehien jartzen, eta orokorrean talde guztietan, orduan ikustu horrelako ekitaldiak aurrera eraman daitezkeela, arazorik suertatu gabe eta guztiok disfrutan izagun.